Eneko que esan dit, ba, orkesteko irabazle izan da iaz egindako lan guztiengatik. Eta bigarren edizio hau izango da Donostiarrentzako lan handiena edo gorrena egin duen batentzako, eta ez dut hain errez esango, baina, a ber, aurten benetan lan egin du Donostiarrentzako begia ziriki dezkien hori, ba, bueno, piratekin sartu den bat, ez duen alortu bere helburua, baina, bueno, elkarlanean, Eneko, guk eta beste batzuekin, lortuko dugu, igual horren urtean, ez daki daki zuen, a ber, enoke bat, aurtengo Goia saria da, trabajando como lo estás haciendo, con tu ímpetu siempre presente, abriendo la mente de todos los ciudadanos de San Sebastián, del País Vasco y de los alrededores. Sí. Todo nuestro apoyo a la Benemérica aquí presente. Eso es. Un fuerte aplauso. Triste nago hor. Sodoma eta Gomorra hortan. Feministas. Feministas radicales. Homosexuales. Abortistas. Infernua ez dago hemen. Infernua hor dago. Eta guk salbatu behar ditugu. Nik egunero egiten dut borroka zuen alde, zuen gatik, herriaren gatik por San Sebastián. San Sebizion, ospatuko dugu, bedeinkatuko dugu orduan denok, errezatu dezagun, mesedez jetxiburuak, in nomine Patri, et Fili, et Espiritu Santi, amen. Az dadia, sí, al feminismo femenino, no al feminismo radical. Traguito bat, mesedez. Ha ha ha!
relazio zail bat eukinun, eta... Bueno, oso pozio haue, San Sebizion, hiri importante honetan antolatzeagatik. Eskerrak emanez diogu, gure hiria garbi mantentzeagatik, eta etorri daia mesedez, Zaragueta Anderea mesedez. Bai. Arratsaldeon, bueno, estei gabe abesti hau esan behar eretzeko oso berezia dela, bizitza markatu didala esan daiteke. Eta eskaini nahi die taldi hau bihotzez munduko turismoaren goin bileiako jende onari, benetan gugan pentsatzen dauden jende onari. A gente de bien. Gente de bien. Limpia. Eta hau guztia ba antolatzeko, ba, eskerrak man nola ez, udaletxeko politikoei, Eusko Jaurlaritzari, Espainiako gobernuari, ertzainei, denei, benetan bihotzez, sentitzen dugulako, sentitzen dugulako. Sentim hori gabe, azizan urrien nintzen maitia, 5 milioien jabe. Piper. Un pañuelo. Zulatzen hasi gara. Laister Metropolit bat dugu irian. AHT. Eta beste haipan. Zatralaiak eta benen aterkiak. Ze uste dute? Venga, dale! Utsasontzi bate Euskal Herri.